Hasiko gara, eta hasi aurretik antolakuntzantik bi abisu dazkagu. Bat, oaingo izlariak euskeraz egingo du bere ponentzia, eta baten batek itzulpena, zuzeneko itzulpena beharko baluke, eskatu dezake horratzian, aurikularrak eta daude. Hori batetik. Eta bestetik, bigarren oharra, gaur etorri zeaten agirila behar baldin badezute, zuen lantokietan edo aurkezteko, hor kanpoan ere dagon pertsonari eskatu diezaiokezue. Bai? Bueno. Guain bai, hasiko gea. Nik aurkeztuko izuet Mikel Bringas Diez. Berak itzengo digu gaur bizitza aktibo eta osasungarrirako planaz. Proposamen baten ingurun, aurkeztuko digu. Mikel pelota mundutik hasita, kirolarekin harremana, graduadua ondoa dazka, masterren bat, tesinare egintzun, bere momentun. 10 urtez lanetan ibili izan, igual zuzentzea zu, Mikel, hainbat arlotan, ez? Hemen askok pasagean arloetatik, ez? Eskola kirola, federazioetan, tal, eta azkeneko 20 urtetan bere lana Eusko Jaurlaritzan egiten du kirol kudeatzaile bezala. Orduan, besterik gabe, Mikel ematen diotitza. Ni hautsi gabe galitzen naiz. Egunon, eskerrik asko gonbidapen honengatik, eskerrik asko zuei etortzeagatik. Azaldu behar dudan gaia, hau da, bizitza aktibo eta osasungarrirako plana. Hau aipatzea dizuet, hasiera batean beste izenburu batekin nengo ni iragarrita, baina hau da benetan honi buruz hitz egin behar dut. Dakizuen bezala, kirol lege berri bat da, eta kirol edo lege berri horren ezaugarri nire ustez garrantzitsuna da, ez dela kirol lege bat, baizik eta jarduera fisikoa eta kirol lege bat. Eta zergatik da jarduera fisikoaren lege bat baita ere? Nik uste bi osagai nagusi daudela. Alde batetik esaten digu plan bat egin behar dela horren inguruan, azalduko dudan plana, eta gero bestalde, arlo asko aipatzen ditu jarduera fisikoaren sustapenean aritzeko. Orain arte, aurreko testuetan ateatzen izianak. Eta hor daude, aldundiak, udalak, gizarte zerbitzuak, garraioa, osasun arloa, lana, ikastetxeak, hirigintza eta jaurlaritza bera. Guzti horiek inplikatuta omen daude jarduera fisikoaren sustapenean, legearen arabera. Baina plan horren izena holan ateatzen da, ez? Bizitza aktibo eta osasungarrirako plana. Eta agian irudituko zaizu tontakeri bat, baina nik uste argitu beharreko kontua dela. Zer esan nahi du horren bidez? Bizitza aktibo eta bizitza osasungarria edo bizitza aktibo osasungarria. Baldin bagoaz esaterako osasun sailaren webgunera eta begiratzen baldin badugu zer ulertzen duten bizitza osasungarri bezala, begira, atal guzti horiek atatzen dira, ez? Elikadura, jarduera fisikoa, sedentarismoa, sistemak immunitarioa, bainoaz gozatzea, eguzkiarekin eta beroarekiko estetika, guzti hori omen da bizitza osasungarria. Ministerioaren webgunean, antzeko zerbait dago baita ere, estilos de vida saludable, actividad física y sedentarismo, prevención del tabaquismo, alimentación saludable, prevención del consumo de alcohol, seguridad y lesiones
eta baldin bagoaz Omeren Osasun Mundu Erakundearen webgunera baita ere, olako aipamen badago, eta hor sartzen dute baita ere, aipatzen da jarduera fisikoa, baina baita ere spiritual wellness, sleep, drugs, alcohol, tobacco, illness, stress, kriston poruzalda dago konzeptu horren atzian. Baina benetan, hau da legebiltzarrak agintzen ari dana? Nire ustez ez. Nire ustez, eta hori da, horregatik, hemendik abiatu nahi nun diskursua. Nik uste, berez eskatzen diguna da jarduera fisikoaren, hau da, jarduera fisiko bera izan behar dela osasungarria, ezain beste bizitza osoa. Hortan, azkenean legearen edukia ikusten baldin badegu, hortaz, horren inguruan hitz egiten du, ez? Eta, mehatzari edo butanero baten bizitza segurazti aktiboa izango da, baina ez dut uste oso osasungarria izango da nik ez. Hori zehaztuta, nik uste eta arloa hori izango dela, jarduera fisiko osasungarria horren inguruko plan bat egin behar dela, baita ere legeak esaten digu zehaztapen batzuk aurkezten dizkigu, edo agintzen dizkigu, ez? Hau edia, zehaztapen horiek, alde batetik izaten digu biztanleriaren jarduera fisikoaren mailak eta beharrak. Hori planak zehaztu behar dula. Ebaluatzeko adirazliak baita ere, baina bizitza aktiboaren baldintzak eta jarduera fisikoako sarbidearako ebaluatzeko adirazliak. Aurreratzen digu baita ere, gizarte kolektibo batzuengan fokoa jarri behar dela, eta kolektibo horiek guztia bedia, pertsona ahulenak, adinekoak, emakumeak, adingabiak, desgaitasunen bat dutenak. Gero bestalde, gidalerroak, honen inguruan gehien bada baliabide buruz baita ere, horretik jarri dizuet horrela, baliabide hitza, horri buruz, eta plana bera eta sortuko den sistema ebaluatzeko adierazleak. Hau da legeak esaten diguna. Plan bat egin behar dezue eta plan horretan hau zehaztuta egon behar da. Hortik aurrera gainontzeko guztia egiteke dago. Sortu behar dugu. Ados jarri behar gea, danon artian sortu beharreko zerbait da. Orduan, hemendik aurrera, komentatuko dizuetan guztia, azalduko duana, iritzi bat baino ez da. Ez dut espektatiba handiak sortu nahi, argi eta garbi utzi nahi dizuet, hau dala proposamen tekniko bat, besterik ez. Urrengo legealdia datorren urtean hasiko da, urrengo legealdian egongo dan zuzendariari, proposamen tekniko hau aurkeztuko zaio. Agian ados egongo da, baina agian ez. Orduan, alde batetik, planaren lan arloa esan dugu jarduera fisikoa izan behar dela, baina jarduera fisikoarekin batera, mundu mailan gero eta gehiago lantzen da, eta osasun mundu erantzikoteak horrela lantzen du baita ere, jarduera fisikoarekin batera diguga sedentarismoa edo jarduera sedentarioak, horren aurka aritzia, eta gero bestalde loa. Nolabait, hau da, mugimenduaren 24 orduko teoria, ez? Hiru aukera dazkagu gure egun bakoitzian. Edo mugitzen ari gara, edo geldirik gaude, edo lotan gaude. Eta hau mugatu beharreko kontua da, jarduera fisikoarekin batera, askotan, baldin bazaude lantalde batean, eta ekintzak jarri behar direnean, berela etortzen dira elikadura, ongizatia, beti nahazten dira lehen ikusi ditugun konzeptu guzti horiek. Orduan, hau hasieratik baita ere adostu beharreko kontua da, mugatu lanarlua. Zertan oinarritu plana? Zorionez nik uste literatura asko dagola eta guzti hau oso ondo landua dagola eta ez degula asko asmatu behar. Alde batetik legeak, lehen aipatu duan bezala, arlo batzuk zehazten ditu eta bakoitzari izaten zaio egin behar duna. Orduan, kirol eta jarduera fisiko lege berria, oinarria izan behar da, noski.
Gero bestalde, osasun mundu erakundeak badauka plan bat, mundu mailako plan bat, GAPA izenekua, Global Action Plan on Physical Activity. Hori baita ere, oinarri sendo bada, eta gainera argi eta garbi eta plan bat mundu mailakoa, baina nahiko praktikoa da, argi eta garbi izaten digu zer egin behar dugun. Orduan, hortan oinarritu behar gara, ez dugu zer asmatu behar, hor dago idatzi da egin beharrekoa. Egin behar duguna nolabait da egokitu plan hori guri errealitatera. Gero bestalde horren ebaluazio bat ere bada, 2022an egintzana. Eta hor adierazleak badia, lehen ikusi dugu, zehaztapen horietan esaten zigu, adierazleak zehaztu behar ditugula, mundu mailako adierazleak badaude, eta erabilgarriak dira baita ere gure arloan. Gero bestalde, gidalerroak ere badia, osasun mundu erakundeak argitatutako gidalerrokoak, bai helduentzako eta gero badaude baita ere umeentzako. Eta, ez dut jarri zerrenda hontan, baina horreratzen dizuet, estatu mailan baita ere Espainian plan bat osatzen ari dela momentu hontan. Asmoa dagoela, jarduera fisikoa sustatzeko plan bat osatzen ari dela. Pasa digute dokumentu bat, berez hori ulertzen dut ez dela plana, baina baizik eta planaren beharra justifikatzeko dokumentu bat, eta imaginatzen dut hori baita ere, baintzat hartu beharreko zerbait izango dela. Epia ere zehaztu beharra dago, bai legeak esaten digu, legealdi bakoitzaren hasieran aurkeztu beharreko zerbait dela legebiltzarrean, baina ez du esaten berez. Eta aintzat hartu eta GAPA bukatzen dela 30an eta hor baita ere dagoela 20-30 agenda, nik uste logikoa litzakela epe hori manejatzia, ez? Izen bat ere jarri behar zaio planari. Jaurlaritzak badauka marka bat, mugimen izenekua, eta nik uste, marka hori pixkanaka gizarteratzen nahi dela gehien bat kirol txartela mugimen bidartez, eta marka bat gizarteratzea ez da erresa, orduan aldez aurretik egindako lana nik enuke baztertuko eta mantenduko nuke. Eta euskeraz jarriko nuke mugimen ekintza plana, aintzat hartuta Global Action Plan dala, hemen berdinez, plan de acción mugimen, eta mantentzen global esan beharrian, Basque Action Plan on Physical Activity. Plan bat osatzen denean, normalian fase bat dago, biltzen garela, ideia botatzen ditugu gau, bakoitzak esaten du, pensatzen duna, nik uste dut fase hori benetan gaindituta dago, atzera begira jartzen baldin bagea, hor dago gogoratuko ezue batzuk, kirolaren plana egon zala, gero etorri izan aktibili, gero etorri izan mugimen plana, gero hain dagoen indarrian dagoen mugimen proiektua, eta gainera esan dizuet, oinarri dokumental guzti horiek daude. Orduan, fase hori, ni benetan, esate dizuet, uste erdi gaindituta degula. Eta sartuko nintzake zuzenian, eztabaidatzea dokumentuak. Dokumentuen eztabaidan, oinarrituko nuke plan honen sorrera. Arduradunak zehaztu behar dira baitaren, nik uste buru politikoa helburua izan behar dela, buru politiko eragilea zuzendaria, talde idazle bat egon behar dela, benetan langileak izango dienak guzti hori paperera pasatzen, talde eragile eta ebaluatzea, talde sustatzaile honetan, implikatuta dauden lehen ikusi dugun eragile guzti horiek, legeak aipatzen zitunak. Komenigarria ikusiko nuke kanpo ebaluazio bat egotia, eta eztabaida politikoa, legea berak esartzen du, legebiltzarrean izan behar dela. Zehaztapen maila, GAPan daude 4 helburu, ni mantenduko nituzko 4 helburu horiek, gizarteak, sistemak, pertsonak, eta 4. azten nahi naiz. Sistemak, pertsonak, gizarteak, eta inguruak, hoi da, ingurumena, oso ondo nahi, buruzak izo. 20 politikak intza zehazten ditu GAPak, berdin, mantenduko nituzke, ebaluazioa dirazleak, lehen ikusi dugu, hor badagoia iaz egindako ebaluazio hori, erabilgarria ikutzen zait. Piak politika guzti horiek zehazteko, helmuga zehatzak zehaztu behar dira, arduradunak zehaztu behar dira, eta aurrekontuak edo eragin ekonomikoa ere, agian zehaztu beharreko zerbait da.
emaitza ze izan behar da, ze etekin zehatza egon behar da, nik uste dokumentu oso bat egon behar dela, laburpen exekutibo bat eta bideo divulgatibo bat beharrezkoa diala. Eta, bueno, honekin bukatzeko adibide bat jartzearren, lehenbiziko helburua, hau da kapak esaten digun lehenbiziko helburua, bez? Gizarte aktibo sortzia, gizarte helburu horren barne lehenbiziko politikakintza dela komunikazio kanpaina eraginkorrak egitea, komunikazio kanpaina inguruan ari da. Eta hor, proposamen zehatzak daude, bai estatukideentzako, bai eragileentzako, eta gero homek berak bere gain jartzen ditu, hainbat ekintza ez ditut hemen sartu, ze berez ez daka zentzurik, osea, homendik kanpoatuko zen. Eta neurri berian ere legeak esaten digu, legeak baditu gauza zehatzak, eta esaterako honekin lotuta, kanpainen inguruan esaten digu, bueno, kirolaren eta gizarte zerbitzuen arloan eskumenak dituzten administrazio publikoak sensibilizazio kanpainen bidez laguntzea adinekoen kolektiboari jarduera fisikoa egiteko beharrezkoa den informazioa emateko. Berdin, osasunaren eta kirolaren arloan eskumena dituzten, jarduera fisikoaren euskal agentziaren kanpainak, adibide bat baino enago jartzen. Nolabait, azaldu nahi detena da, mundu mailan badako marko orokor bat, gure legeak garbigo handikan jartzen digu fokoa gure errealitatea aintzat hartuta, eta badakagu baita ere, ebaluaziorako, lehen aipatu dudan dokumentu hortan, adierazleen dokumentu hortan, badago bat lotuta baita ere kanpainekin, zenbat kanpaina egiten dian, taran. Orduan, esan bezala, hau da proposamen tekniko bat, ez dakit nola ikusten dezuten, hau eztabaidatzeko kontua da, teorian datorren legealdian hasi berrian sartuko gara, edo gutxienez urrengo zuzendariari gorka baldin bada, askoz errazago izango da, seguru, baina gorka ez bada, etorriko dango urrengoari, esango diogu, begira, hau egin beharreko zerbait da, eta uste dugu modu honetan egin beharra dagoela. Zuzendariak erabakiko du zeintzu dian lantalde horietan sartzen diana, iak emandako ikuspegi hau zuzena da nala ez, baina, sortu beharreko zerbait da. Honekin bukatzen dut eta irekian nago zuen galderak entzuteko. Bai, eskarrik asko, Mikel. Denbora oso ondo gaude, eta galderen txandakin hasiko gineke. Baten bat animatzen dan, bai, hortik, hor. Kaixo, egunon. Hausnarketa bezala, ez dakit, komentatu duzun horrekin eta aurreko kafean aurreko hitzaldin aurkezpenen egondan beste ikuspegi hortatik, etorri zaitola hausnarketa bat. Batetik esan dugu aurreko hitzaldin pixka bat, komentatu du behar nola osasuna hiru alor horiek ez kontemplatzen zituen pertsona baten ongizateako bai ongizate fisiko aktibo izatea, ongizate soziala eta ongizate mentala, ez da? Eta gero horren araberare bai indu behak nolabait oso estanko lan egiten degula eta gure arteko koordinazioa, saren lana, beste ekin egin behar degula, ez, entitate horietan. Guain hemen sortu zaitena da, zu komentatu dezunen bizitza osasungarrina egie da, hortan ados nago oso zabal da hola definituta, ez da, eta akaso zehatu behar ditugula gurea, ez, zehaztu behar degula gurea lorra zein dan, eta komentatu duzu bizitza aktibo eta sedentarismoarena. Igual ez da, ez nutrizioa, edo beste batzuk igual ez diala gure alorra, ez? Baina ez nik ongizatea batea ikusten dut. Ez dut ikusten mugimendu bizitza aktiboa ongizate gabe. Bestei gabe. Osea, noiz nola
nola batetik jun behar dugun beste alorrekin batea ez ainestanko funtzionatuz, da hemen pixka bat ikusi dut konpartimentatzen ari gala berriro. Baina, bueno, ez dakit, nundi jun behar deun, hausnarketa. Bai, horregatik planteatu eta hasieratik, adostu beharreko zerbait dela. Eta nik uste ez degula inbeste pentsatu behar guk zer uste dugun, baizik eta legebiltzarrak zer eskatzen digun. Eta legebiltzarra hau eskatzen digu lege baten barnean. Eta lege horren edukia aintzat hartzen baldin badegu, egia da legearen hasieran dagola aipamen zehatz bat elikaduraren inguruan, uste eta horra aipatzen dela nun baiten. Baina da gauza oso garrantzirik ez dakana nire ustez, oso gauza txikia dela. Nire ustez, legebiltzarrak eskatzen diguna da jarduera fisikoaren inguruan plan bat egitea. Aintzat hartuta mundu mailan jarduera fisikoa lotzen dela jarduera fisikoa eta jarduera sedentarioak eta loa gero eta gehiagotan batera lantzen direla, Zelanda Berrian, Australian, Sudafrikan, Kanadan, modu horretan ari dira lantzen gaur egun, nik uste hori dela bidea. Baina nolabait plan horrek muga batzuk izan behar ditu. Bestela bukaezina da. Azten balia eta arrisku hori ikusten, eta horregatik hasieratik planteatu dut, eta hau bai dela sortuko direnean lantalde horiek adostu beharreko zerbait. Hau mugatu beharra dago. Mugatzen ez bada, ez da zehatza izango. Eta plano horrek ez gaituen inora eramango. Eroriko gara filosofia hotxean. Eta ikusi zer webunetan, adibide bezala jarri dut, osasun sailak zer esaten digun, ministeritzak zer esaten digun, eta homek zer esaten digun, bizitza osasungarria konzeptuaren inguruan. Nik horrela ikusten dut, ikusiko dugu, ja urrengo zuzendariak nola ikusten duen. Bukatzeko, bai, esatezunakin, ulertu dizut, baino, bai, esan nahi nuna zen, zuk esan dezu ere diapositibetan, minero, gaina, egia esan, kotxen, ez da bai da, ez, komentatzen haitu geha, jarduera fisiko guztik ez duela balio, ez? Esan nahi dute, atea diela ikerketa batzuk eta mineroena, komentatu dezu, ez? Minero egiten duen jarduera fisikoa ez da osasuntxua. Hortik jo nahi nun, akaso igual elikadurakin ados zurekin baino, jarduera fisikoa nik uste ongizatekin lotuta eta ongizate sozial eta mentalakin lotuta barko lukela. Onurak esparroietan ditula, zabantzari gabe. Baina esan edetena da, plan honek ez digula, gidalerroak aipatzen dira, legeak esaten digu gidalerroak egon behar diala. Gidalerro horietan esan behar duguna da, zentzudian gutxienekoak mugimenduaren inguruan, ez esaterako elikaduraren inguruan. Hori izan nahi nun. Zakit gehiago hori daun. Zalantza gehiagorik. Di gauza bat, Mikel. Bai. Komentatu duzu, legeak behartze gaitu ez, 4 urtean behin, legealdi hasieran plan berriak. 4 urte ematen dute plan bat garatzeko eta iristeko goitibera, azkenian plana bai, baina gero gauzatu behar da, gure udalerrietan, gure herrialdetan. 4 urte? Berez, nik esan dizuet, pia, legeak esaten digu, eztabaidatu behar dela legebiltzarrian legealdi bakoitzaren hasieran, legealdiak normalian 4 urtekoak izaten dira. Nik uste, nik imaginatzen dut hori dela gehien bat plan horren garapena nola dijoan ikusteko, baina berez planteatu dizuet, haintzat hartuta gaparen epia eta 30 agendaren epia zintu dian, ni jarriko nuke 30 arte, baina 4 urtez behin ebaluazio sendo bat izatia. Plan honek, azkenean, plan honen etekina izan behar da, azkartu aldaketa kultural hori. Jarduera fisikoan, Unaiak da baietz esaten, Unaiak askotan esaten du, jarduera fisikoa ez dagoela agenda politikoan. Honek azkartu behar du prozesu hori, gero eta garrantzik gehiago izatia agenda politika hortan, ez?
Eta nik uste, atzera begira jartzen baldin bagea, nik uste pausuak ematen adiala. Behar deguna da, azkarrago jutia. Eta gehien bate, arazoak, hemen, egia da, kirol sistema beste modu batzuk barneratu behar ditula jarduera fisikoa sustatzeko, baina gehien bat nik aldaketa potoloena ikusten dut beste arloetan. Osea, benetan sinisteak lan arloan dagoen arduradun politiko edo teknikari bat, ulertzea jarduera fisikoaren bidez, bere helburuak aurrera ateratzeko erresago izango dula, sustapen hortan lanian aritzen baldin bada. Edo osasun sailean berdin, edo osasun sailekuak, edo hezkuntzan, edo arlo guzti horietan onura ikustea, garbigo ikustea. Nik, por alusiones, esaten bezala. Hori, planata zautzen dugu eta oso ados gare eta plantamendurekin erabat ados. Ez dudana oso maite eta nik agenda politikoan jartzerena diodanean da, Gorka ere asko maite dut, baina egon Gorka edo egon beste zuzendari bat nik uste dut kafre bat tokatzen baldin mazaigu gaparen irizpide horiekin berdin jarraitu beharko lukela. Orduan, ezin dugula egon esperuan 4 urtean behin etortzen danak aber ondo hartuko den iruditzen zait, ja lerro batzu markatzitula, evidentzia zientifikoan oinarrituta dagola, eta etorri Gorka bat IBEFOa dalako eta sustatzailea dalako, edo etorri beste kafre bat, berdin zaizki sigla politikoak, berdin zait teknikaria zein da, baina hor ezingo dugu espero zuzendari horren menpe egotiaz. Beste gabe, komentario hori izan. Nik uste oso ausarta izan behar dela, zuzendari berri bat baldin badator, oso ausarta izan behar dela esateko ez nago ados honekin eta ni proposatzen detenak erabat kontrakoa dela. Ez dut uste, hau ideia kultura hau nik uste poliki gizarteratzen ari da eta gero eta gehiago geha ados gaudenok, ez, honekin. Ez baldin badago galdera gehiagorik, eskerrik asko Mikel. Zuei. Eta